guk egin behar duguna da, zuek ikusi behar ez duzuena ikusarazi. Eta zuek behar bada biharretzi ez duzu zertan ikusi behar, hemen ikusaraziko edo erakutsiko dizueguna. Horren da pixka bat, eta ganean ni naiz apur bat kaotikoa, gauza asko daukat kontatzeko, eta 8 minutu, orduan ez dakit zer egingo dudan. Baina, helburua da apur bat, karo, nik hemen paperan artean neko baldarri biliko nintzateke, baina gustatuko litzaidake zuekin ordenagailuekin ibiltzea, ariketa batzuk egin proposatu genuen, pixka bat aldez aurretik material bat bidaltzea, zuek ekartzea adibide batzuk, testu batzuk, bideo batzuk, soinu batzuk, eta hemen zuekin lan egitea, ezta? Bueno, esan nahi dut, hemen gauza asko daude, gauza gutxi batzuk kontatuko ditugu, baina gero, hor daukazue eskuragarri, beste aurkezpen batzuk ere egin ditugu, interesa baduzue idatzi eta galdetu. Hemen botako dudan ideiarik importantena eta berrikuntza da, ze Montzek esan du aspalditik ari garela gauzak egiten, berrikuntza hemen da, orain Europan badaudela azpiegiturak edo kostak, interesatuta ikerketa taldeetan garatu diren produktuak, teknologiak, baliabideak erabilterrazak jartzen. Orain arte, gure kurrikulumetan, gure lanetan gauza hori ezan sartzen, zan ikerkuntza, azkenengo teknikak ikertu, lehiaketan sartu beste hizkuntzekin, orain badago interes bat Europan, hori da berri ona, Europan badago interes bat, dirutza jartzen ari dira gauza hau jartzeko, eta interes bat dago denek erabiltzeko. Zein da berri txarra? Ba, Espainia ez dela sartu inongo ikerketa azpiegitura horietan. Orduan, gure lana zer da? Gure lana da, jendeari erakustea aukera hauek daudela, jendeak erabil dezala gure baliabideak ikustarazteko gobernuei, administrazioei, behar bat badagoela. Orduan hori da apur bat. Orduan ni saiatuko naiz erakusten eta Montzek egin du da ikusi behar ez duzuena erakusten eta ikusteko zer egin daiteken. Eta orduan, bueno, egin dugu lehenengo ikerketa azpiegitura horretan, ISA Clarín, Euskal Herrirako ISA eta Europako azpiegitura baten arteko taldetxo bat, eta egin dugu tarjeta de presentación esaten duguna, ez? Osa, guk zer egin dezakegu? Zer egin dezakegu gauza erreza. Orduan egin dugu tresna bat, jakin gabe zer behar duzuen eta jakin gabe nola erabiliko duzuen tresna bat erakusteko zer dan hori. Orduan analitza esaten diogu. Analitza da web ingurune bat, bai? Eta web ingurune horrek egiten du 15 segundutan edo konexioaren arabera testuak analizatu. Akatsa daude, gauzak hobetu behar ditugu, baina zenbat eta gehiago erabili, orduan eta gehiago hobetuko dugu, zenbat eta inbertsio gehiago, hobeto eta tresna hobeak izango ditugu. Orduan, nik adibidez eskolan egiten dudana, hartu testu konplexu bat, ulertzen ez dena erraz mailaren arabera ere, zalantza egon daitezkenak eta klasean lantzen dudana, esaten diet ikaslei. Hartu testu hau, klik egin dezakezu zue klik, joango da drive batera, testua jaitsiko duzue, klik egin gero analitzan, igo webera, eta agertuko zaizue hitzez ezagunen zerrenda bat. Bueno, zerrenda asko agertzen dira, eta ezin naiz hasi orain azaltzen zer dagoen nun, baina, eta esaten diet, markatu gorriz ezagutzen ez dituzuna, eta ikusten badu jende asko gorriz markatzen dut, malo. Orain, begiratu elujarren, begiratu leku desberdinetan, eta orain testua irakurriko dugu eta egingo dugu. Bueno, esate baterako, egin dugu tresna hau. Bueno, aber, gustatzen zaizuen eta zer iristen duzuen. Clarinen eginda beste tresna potente bat, ikerkuntzarako asko erabiltzen dena, baina nik uste dut edozein irakaslek erabil dezakela pixka bat jakinda. Literaturarako, testuak lantzeko, proiektuak egiteko, esaten ari gara proiektuekin ari garela lanean, egin dezagun proiektuekin eta testuekin euskerarekin. Orduan, esate baterako, nik egin dezakedana da, gorpus bat daukat, ikastole elkarteko, ikaselkarreko materiala aurren ipuin guztiak, 4 urtetako ipuin guztiak, prozesatu ditut, eta jakin nahi dut, hilabete lehenengo hiruilekoan, adibidez, behar egitura nola erabiliko duten umeek, ipuinetan nola ikusiko duten, egin dezaket 4 hilekoan, urte osoan edo 3 urtetan. Eta ikus dezaket testu ingurua, behar nola erabiliko duten, nola egingo duten. Edo adibidez, ikus dezaket materialgilea banaiz, ikus dezaket esate baterako, ipuin modernoak eta tradizionalak zertan ezberdintzen diren. Esate baterako, otsoak lehen oso gaiztoak ziren, eta orain ipuinak hartzen baitugu modernoak oso onak daude. Gozoak, maitagarriak, lagunak, eta bar. Orduan ikusten zaket,
gizonaren irudia, emakumearen irudia, materialak zertan aldatu behar duten, zer ari garen egiten. Hori egiten dut tresna batekin, eta gero estel horri bat, kalkulu horri bat, eta filtro batzukin. Karo, hori denok ez dakigu egiten, nik ikasi dut orain dela pare bat urte. Orduan gauza horiek oso errazat dira eta egin daitezke. Edo egin daiteke esate baterako zerrenda bat gramatika liburu batetik hartu diskurso markatzaile batzuk, edo lokailu batzuk, behin egiten dudan lana da, eta gero ikusi aber testuetan nork erabiltzen duen eta nork ez duen erabiltzen. Oso erraz, estel batekin, formula batekin. Formula ere ikasi behar dugu, ematen digute, testuak hartzen ditu, kopiatu pegatu, eta hor egiten dugu. Eta orduan jakin dezakegu nork zer erabiltzen duen, esaterako. Edo jakin dezakegu, ikasleekin landu dezakegu, bueno, ere nork erabiltzen du ondo, inork ez, ezta? Ba, bueno, hartuko ditugu klaseko testu guztiak, momentu batean, bereien testuak, gai bera landuko dugu, eta ikusiko dugu testu inguru batean, eta bereia izango dio, aztertu ere, hemen dakazu informazioa, aztertu ere, hemen dakazu teoria, aztertu ere, eta ikus dezagun nork ondo egiten duen, eta nork ez duen ondo erabiltzen, bereiekin lantzeko esate baterako. Hemen, ikasle desberdina dauzkagu, eta klaseko korpusa erabildezako. Hemen importantea, Montzek erakutsi dituen tresna batzuk eta baliabide batzuk dira, aldez aurretik, erakunde potenteak, Euskaltzaindiak, Eluiarrek, eta landu dituzten korpusak, milioika hitz, eta bar, baina guk, korpus horietan gure ikasleen testuak ezin ditugu erabili. Orduan, analitza da tresna bat, poltsikoko tresna bat, gure klaseko testuak aztertzeko edo erabiltzeko. Esate baterako, konparatu dezakegu bi ikasle. Bi ikasle, testu berean, ariketa berean, nork erabiltzen du nola? Ikasle ona eta Alnoen Montzek esan duena, ez? Ez diogu jatorrizko hiztunen inputak edo testuak erakutziko baizik eta beraiek klasean erabildutan. Ondo erabiltzen dutenenak eta gaizki edo gutxi edo asko eta kontrastatuko dugu. Eta hor oso erraz egin daitezke kontu hauek. Niri asko gustatzen zait, hau hemen ez dago hizkuntzaren prozesamendua, baina egon zitekeen, eta horretan ari gara, eta nahi dugu euskaltegikin ja hasi gara batzukin hitz egiten, ea posible den beraiek digitalki testuak zuzentzea, hau oso tresna gomendagarria da digitalki testuak zuzentzeko oso erabilitarza, ordaindu behar da, hori da parte txarra, baina HTML-etan gordetzen du, eta gu saiatuko gara ea ikusten irakasleek zuzentzen dituzten testu horietatik, ea gramatika arauak ateratzen ditugun. Eta hori izan daiteke hizkuntzaren prozesamenduaren papera. Crowdsourcing esan duena lehen Montzek, ez da? Jaso informazio bat, eta gero, hori kapaz garen zuzenen edo beste leku batzutan integratzeko. Bueno, hau ere aipatu da, zelan plataforma digitalak plataformak erabili, ahozkoa lantzeko, gero ikusiko ditugu bideo batzuk. Esate baterako lehen, Maitek aipatu dituen, ez dakit hau Criterion edo Grammarly zein aipatu duzun. Bai, hau egon daiteke euskerarako, egon daiteke, eta gaztelerarako urte batean lortu dute. Azpiegitura hau ere, justo gure lankide bat da. Proiektu baten sartuta, hau egon daiteke. Teknologikoki ez dago problema, hemen dago problema hau zelan elikatu. Kapaz gara euskerazko reglak, gramatika arauak jartzen ondo egiteko eta testuinguru desberdin horiek egiteko, horretarako kapaz bagara, teknologia prest dago. Eta ia koste zero da. Proiektu bat eskatu behar da, eta listo. Orduan, hau euskerarako badago. Baina honek zer egiten duen, ze Grammarly ezagutzen baduzu eta ibili bazarete inglesez, gauzak ere ez ditu oso ondo egiten. Onartu behar da, erabiltzen badugu. Egite dituzte beren mugan. Baina justo adibidez, aurreko astean, workshop batera bidali behar dugu artikulu bat, eta eskaini digute doainik inglesa errebisatzeko eta inglesa hobetzeko Grammarly erabiltzea. Hau da, ordaindu beharreko zerbitzu hori doainik eman digute workshoparen kalitatea. Hori ari dira inglesez egiten, euskeraz du golakorik egiten. Baina hau egon daiteke teknologia, eta izan daiteke gainera diru gutxi ordainduta, baina kontua da hemen gramatika arauak guk jarri behar ditugula. Ez du beste inor jarriko. Hori egiteko gai gara, hori da kontua. Badaude tresna batzuk egin izan ditugunak ISA taldean eta hor daude, behar dute egokitzapen bat, inbertsio bat, eguneratze bat, tresnetan ibiltzeko. Eta gero bai, hurrengo partean, erakutsi nahi dudana da, pixka bat, erakusten ari gara euskaraz,
bagaudela atzetik. Baina beste proiektu batzutan, euskara dago punta-puntan. Eta euskara dago, adibidez, tesi batzutan, besteetatik gorago. Ez beti, eta ez arlo guztietan. Baina bai behar bada gauza batzutan. Eta hori da pixka bat erakutsi nahi dizuedana. Ikusteko, esate baterako galdera erantzun sistemak. Ariketa sorkuntza automatikoa, hau ere orain dela gutxi arte egonda martxan, orain ez, baina hau ere martxan jar daiteke, martxan dago. Jar daiteke eta pixka bat galdera erantzunak zelan egin. Chatbotak lehen aipatu dira, galdera erantzunak, olako kontuak. Edo laburpenak modu automatikoan lantzeko. Esate baterako hemen dago Unai Atutxa, eta bera ari da tesia egiten honen inguruan, badakagu, ja egin dugu ikastolen elkartearekin, Iruñako San Fermin ikastolan, beraien erritmoan, 100 ikasleren 4 testu laburtu, aztertu eta automatikoki ranking batean jarri. Orain ebaluatu behar dugu, ea horrek hori esanguratsua den edo ez duen balio zertarako edo ez. Baina hemen esan nahi dudana da, diskursoaren informazioa, koherentzia eta diskursoaren informazioa lantzen ari garala lehenengo aldiz, eta hau berria dela nazioartean ere. Eta ekarpenak egingo ditugu hemen, kasu baterako. Eta hemen daude estel taulak zelan egiten ditugun, eta ordan, badaude tresna asko irakasleek zer egiten duten aztertzeko, ez dakit zenbat denbora geratzen zaidan. Bale, gero badaude, beste, hau aipatu nahi dut, aurreko hitzaldi baten ere aipatu nuen, demagun bideoak landu nahi ditugula, bideokin lan egin nahi dugula, euskara, bizkaiera, belaunaldi artekotasuna, gure aiton amonak, euskararen aldaerak landu nahi ditugula, benetako hizkuntza landu nahi ditugula, karo, jar zaitezu YouTubeen bideo bat topatzen, ezin duzu topatu. Zenbat denbora galduko genuke bideo txukun bat topatzeko, edo jarri ahotsak.eusen bai, topatuko dugu, baina igual transkripzioa ez dugu, edo badugu transkripzioa eta bideo ez dugu, badugu ahots soinua eta bideo ez dugu. Orduan, badaude proiektuak esate baterako korpusetan oinarrituta, behin markatu egin dira korpusak, bideoak eta dana delakoa, eta transkripzioak egin dira, eta hemen ez dakit ikusten duzuen, baina hemen daude, adibidez, markatzaile diskurtsiboak. Nik nahi dut kausa landu, klik bat egiten dut hor, eta web ingurune honek ematen dizkit bideo guztiak, transkripzio guztiak, kausa lantzeko. Hori egin daiteke. Teknologikoki ez dago problemarik. Problema da, hau elikatu behar dela. Bideoak behar dira, lan hau egin behar da, jendea behar da. Orduan, hau izan daiteke, ahotsak.eus edo beste korpusekin dauden harremanak edo gauden taldeak elkarlanen egin. Beste LexTutor ere oso gomendatzen dizuet, nahiko itxura satarra dauka, baina gauza asko egin daitezke eta hizkuntzaren prozesamendua hor sartuta daude, lehen aipatu dituen montze gauza batzuk irakurtzeko, hitzak hiztegian begiratu gabe, bereien testu inguruan zelan begiratu liburu horretan, bai? Hizkuntza adibidez ze mailatan dagoen tekstu bat, ze maila den, ze bat, ze bi, a bat, a bi, gauza zaila dira, baina egin daitezkenak edo dena delakoa. Esate baterako beste gauza bat oso polita, ingelesez dagoena da, mundu guztiko, edo, ez dakit mundu guztiko, baina hemen dauden, webgune hauetan dauden notizia guztiak, on the fly edo momentuan ari gara aztertzen. Eta esate baterako jakin nahi dugu, esate baterako Euskal Herria zer esaten duten edo, hemen ez dakit zer jarri nuen, ez dut ez da ikusten, euskara uste dut jarri nuela. Jakin dezakegu nork hitz egiten duen horri buruz, eta non dagoen, eta nola dagoen, eta gero ikus dezakegu ze kontzeptu erabili diren, ze kontzeptu lotuta dagoen. Benetan gomendatzen dizuet begiratzea, pixka bat 5 minutu ingleserako zer egiten duten, eta zer egin zitekeen euskerarako. Datuak eta ez bakarrik testu bat bilatzeko berrian, baizik eta momentuan, begiratzeko aktualitatean, leku ezberdinetan, iturri ezberdinetan zer dagoen eta zelan lotuta dagoen kontua. Eta gero, proiektuak. Hau ondino ez da heldu, baina ikasleekin proiektu digitalak egitera ausartuko gara, animatuko gara. Dagoeneko badaude webgune batzuk, guretzat ere ez ezagunak direnak,
edozer tresna, geolokalizazioa, estel batean jarri bizutabetan geolokalizatu mapa batean jartzen dizutenak, gauza asko egin daitezkenak. Eta badaude web horriak, esate baterako, lehen Maitek aipatu duen simulatzaileak egiteko eta bar, eta bar. Karo, hori guztia ikasi behar da, hori nik ere ez dakit. Orduan, proiektua behar dira, jendea behar da lan honetan, eta horretan lan egitea. Baina dagoeneko beste batzutan badago. Eginda dago, eta kasu batzutan hizkuntzaz independientea dira. Hau da, inglesek asko egiten dute lan karakterekin, letrekin. Hor problema dago, euskera morfologia aberazdun hizkuntza bat dela, eta igual pixka bat gehigarri bat jarri behar diogula hor, eta hor ikerkuntza bat egon behar da, edo proiektu bat egon behar da, pues ikusteko behar dugun hori edo ez dugun behar. Baina teknologia eta klarinen eta hauetan, gainera teknologia dago librea da. Osea, jaitsi daiteke, molda daiteke, eta gauza desberdinak egin daitezke. Orduan, bueno, humanitate digitalak edo humanitateak sartuko gara arlo hortan, oso atzeratuta gabiltz, ez gaudelako Europako azpiegituretan sartuta, kostatuko zaigu sartzea, egia da, ze dirua inbertitu behar da, eta dirua jarri behar da, baina, bueno, hortan ari gara. Berri hona da, orain arte ikerketan ibili garenok ez genuela begi bat jarrita, benetan eskoletan egiten ziren lanetan, edo eskoletako, bueno, Montsek beti izan du eskolekin kolaborazioan, baina modu ofizial batean eta proiektu ofizial batzutan, holako hori dago. Orduan, azpiegitura hauetan, helburua da, denentzat edo denontzat eskuragarri egitea hizkuntza datuak, hau da, korpusak, hizkuntza datu korpus horiek maneiatzeko tresnak, eta ez badago sortzeko, eta zuekin egin behar dugu lan hori, guk ezin dugu bakarrik egin. Orain gaude, ikusten duzu hemen mapa honetan, Frantzia obserbatzaile gisa dago, baina Portugal, Alemania batez ere, Europako erdigune horretan daude sartuta, inbertsio handiak egin dituzte, eta hizkuntza teknologia asko garatu dute. Eta garatzen ari dira, estatu batuetan ere, badaukagu harremana, klarinen, baina hor dago, hutsune bat. Eta hutsune horretan ez dago dirurik. Ez da klarinen bakarrik, da Europako ikerketako azpiegitura bakar batean ez dago sartuta Espainia. Eta hori problema da. Bueno, hau da klarinei buruzko informazioa hor uzten dizuet, klarinen daude bukatuko dut. Klarinen daude praktika onak, eta hor ikas dezakegu zelan egiten diren gauzak, euskeraz ere gauza batzuk baditugu, eta bueno, bukatzeko, laburtuko dute esandakoa. Guk ez dakigu zer behar duzuen, ez dakigu, bueno, susmatu dezakegu, baina benetan ez dakigu zer behar duzuen, eta lankidetza orain ari gara, lankidetzak eskatzen, inbertsioak egoteko. Lankidetza asko jasotzen badugu, guk oraingoz ez daukagu proiekturik, ez daukagu inbertsiorik, eta ezingo digu denari arpi edo denarekin aurre egin, edo aurrera egin ezingo dugu. Baina, behin ikusten badugu beharra dagoela horretarako eta gobernuak, azpiegiturak eta konturatzen badira, lankidetza egongo da eta behar dugu. Orain zer egin dezakegu? Behar izan hau eta aukera hauek erakusteko gauza estrategikoak aukeratu, zuek esan beharko zenigukete, zer dan behar duzuena eta gu saiatu hori egiten. Hoize da.